Kaixo enei, ongitorriak bideo berri batera, gaurko bideoan Pico 8 kontsolaz hitz egingo dizuet. Zaila da batzutan definitzen zer dan Pico 8, baina bueno, kontsola bat izateko beharko lituzken gauza guztiak eukiko lituzke, em, fisikoa izatea ezik. Bueno, horrela saltzen dute, bale? Orduan, em, Pico 8 sistema bada, azkenean, bere joku propioak dauzkana, bere mugekin, jokuak funtzionatzeko ezaugarri batzuk behar ditu, eta bar, eta komunitateak egin ditu joku pila bat. Pico 8-ren web horrian bertan deskargatu itzakezue joku pila bat, probablemente ezagutuko dezue joku hau, dela, bueno, saltze dute famatuena bezena, logiko iritzu daitela, porque oso famatua da, eta bueno, hori, hemen daude joku pila bat, bale? Nik daukat, zakita, 10.000 edo eskargatuta, bueno, hemen bilatzen duzu edo zein gauza, eta jartzen duzu. Baita ere, jolastu daitezke hemen, bale? Hemen bertan, web horrian bertan jolastu daitezke jokoak. Ez badezu nahi web horrian jolastu, deskargatu inbarko ez du, baina deskargak dirua balio du. $15. Vale? Nik ikusi nun notizia batean, itxion saldu zuten bundle batean zegoela, honetan konkretuki, eta hemen ikusten duzu, vale? Hemen dago Pico 8. Vale. Retrokontsoletan jolastu daiteke, eta gratis jolastu daiteke. Zein da asuntoa? Batzutan behintzat gratis jolastu daiteke. Zein da asuntoa? Ordainpeko bertsioak emateizu aukera Explore deitzen dan gauza bat erabiltzeko, eta niri iruditzen zait oso liluragarria Explore. Zein da asuntoa? Ordainpeko bertsioak emateizu aukera Explore erabiltzeko, eta Explore da oso liluragarria iruditzen zaiten gauza bat, basikamente, zu sartzen za Exploren, interneteko konexio balin bauka retrokontsolak, sartzen za Exploren, eta Exploren dozein joku bilatzen duzu, eta jolastu izakezu. Eta nahi balin bazu retrokontsolera deskargatu, favorito eman barri duzu, eta horrekin ja automatikoki deskargatzen da. Gero beste gauza bat daukatena bastante kuriosoa jokuek, da konpartitzeko modua. Hemen adibidez, sartzen balin bazate, ukazue, hori, fitxa ez, fitxa eta bar, hemen jolastu zakezue, ordenagailutik bertatik, hemen daukate botoi bat, kart jartzen duna, vale? Eta karti eman da, agertzen da PNG fitxategi hau. Eta PNG fitxategi hau izango da jokua, gordetzeko modua. Osea, jokua gordetzen dira PNG fitxategitan. Gauza liluragarri iruditzen egia esan. Eta hori, erakutsiko izuet joku bat asko gustatu zaitena, dala, benetan, osea, asko gustatu zait joku hori. Dana hau, Alpine Alpaka, liluragarria. Karta joku bat, eskiatzen dabilen alpaka batena. Oso guapoa. Benetan, irutzen zaizkit jokuak oso simpleak edo, bueno, batzuk supermotzak dira. Baina, ezakit, bidei baterako, tipo autobus bidei bat, tren bidei bat, motza, eguneroko bideietako baterako, super ondo dator. Eta nik uste joku honetara konkretuki jolastuko dela asko, eta arte motzetan, baina jolastuko dela asko.
Eta orduan hori, nire plana da, konsola honetan aurkitze ditudan jokuen partiak egitea eta igotzea kanalera, hori, daudelako joku pila bat, eta orduan, bueno, pues, tipo, ibiliko naiz begiratzen, eta gustatzen zaizkitenak igoko ditut. Eta hori da asunta. Bau da, Pico 8, nik gomendatzen dut retrokonsoletan jolastea, eta hori. Ezagutzen zenuten Pico 8, pentsatzen dut askok baietz. Ze joku gustatzen zaizkizue konsola honenak? Hori adibidez da, kaldera bat, bastante guai iruditzen zaitena, porque si daude joku asko. Eta, claro, zein da daukan arazo bat? Ez diala jokuak ezagutzen. Ez dia ezagutzen, porque dia super indiak. Orduan, nola kristo jakin ze joku da nona? Oso zaila da, porque ia inoiz ez dezu entzungo joku horretaz. Orduan, gustatuko litzake pila bat, jartzen baituzue iruzkinetan, gustatu zaizkizuen jokuak eta, pixka bat jolasteko hoietara. Eta hori, hau izan da guztia, espero interesgarri iruditu izana, gustatzen balen bat zaizkizue bideoak, bakizu arpidetu, eman like, eta bat, biali lagunei eta guzti hori, eta aurrengo bideo arte.